liburu bakoitza berria da, diferentea, eta zuk esan duzun bezala kronika bat da. Azken batean, hemen biltzen ditugu, azken 2 urteetan gertatu diren gauzen kronika esanguratsuenak, ez? Hori da importantena. Da gutegi bat, nik gustatzen zait ikustea esatatako derrero natura bat, eta gogoratzea non geunden, ez? Bigarrenean igual, hirugarrenean eta orain laugarrenean. Eta gainera hemen agertzen diren eguneroko gaiak, beta novela batean bezala sortu, komplikatu eta azkenean ere resolbitzen dira. Hemen esate bateako, derrero natura azken hontan, agertzen diren 2 pertsonai segurasko hurrengo liburuan ez dira agertuko. Osea, gauza batzuk resolbitzen dira, ez? Hemen marraztu dut esate bateko azalean pelota baska, gure konfliktuaren metafora, nik erabiltzen duana, la pelota baska. Baskua. Baskua. Baskuz. Nola, elurte batean marraztu nahi nuen, pelota baska hemen da elur jauzi bat, ez? Izena? Eta, bueno, ikusten da nola aurretik eramango ditu hainbat pertsonai, ez? Lehenengo eta behin, The Organization, segurazki desagertuko da horrengo libururako, pentsatzen dut. Eta segurazko Eba Napoleon López, ez? Liburu hau, honek baditu berezitasun batzuk eba. Lehenabiziko importanteena da kolorea. Aurreko guztiek, bazituzten bakarriko 32 zinta kolorez, 16 orrialde guztietara. Horako kuadernillo barruko baten moduan, eta gainontzeko txurita beltzez ziren. Badituz zale asko esaten dutela, nahi gutela txurita beltza. Hori egia da. Nire gustatzen zait asko. Baina, aurten hartu nuen erabakia nahi nuela koloretan gehiago ikasi, ez? Eta naiz eta berrian txurita beltzan agertu gehienetan, badago aukera interneten kolorez atatzeko, inongo preziorik orrendu gabe, orduan hasi nintzen koloreztatzen egunero zintan. Liburu hontarako, banitun beraz, erdian ja kolorezatuak. Eta gainontzekoek, aukeratu nitu nian txurita beltzean zeudenak, kolorezatu ditut eta horrela atatzen da dena kolorez. Bueno, ni asko gustatzen zait, egia esan, nahiago dut kolorez. Impresio oso ona eman dit, oantxe bertan hartu dut lehen aldiz. Impresio oso ona eman dit, esaten dizuet, ez? Azken aldi honetan kolorea nahi dut murgildu, ikasi, aritu eta lan egin. Eta orduan ikustea nire lehen ondorio fruitua, ez? Horla, esko artean izatea azken urtetako lan horren emaitza, poza hundia izan da niretzat. Beste berezitasun bat du, normalean berrian atatzen ditugun zinten antologia izaten da hau, eta kitxo. Eta horrengo ondan baita ere hortzade gehigarrian ateratzen ditudan, larun batero ateratzen dudan bineta batzuk ere ataitu. Bueno, salbatu ditugu batzuk, nik uste dut, bazutela kalitatea, ez? Bazutelako kalitatea. Eta, bueno, polita dirako. Eta azken berezitasuna da... Serio demoniakoaren bat. Bai, serio demoniako bat, bueno, nik... Bizpairu. Hori jazak. Proposatu nion Xabier Mendiguren berak aukeratzeko azken horiek, eta orduan ez fijatu zitzu bie. Segi. Eta azken berezitasuna da, nire katua izala, eta katua pertsonei bezala ere agertzen zen nire eguneroko zintetan. Eta orduan hartu ditut bere, katu zale asko daude Euskal Herrian, gustoko zituztenak zinta hauek, eta besteak beste Bernardo Atxaga beti eskatzen dit, Erlea aldizkarian Xaxaren inguruan zer marrazteko. Eta, omenaldi bezala, azken orrialdetan Xaxaren zintak bildu ditugu, ez dakit esan zenbat diren, baina batzuk, ez? Bukaeran, ikusten duzuenez, Xaxari dedikatua da, kapitulua, eta hori da, ez? In Love in Memory. Azalpena oraindik jartzeke dago, nire webgunean jarriko dut, zergatik jarri duan In Love in Memory. In Love in Memory da, nik ezagutu nuen tradizio hau edo Inglaterran, Eskozian ezagutu nuen horretik. Eta da, han jartzen dute banko bat parkean, eta jartzen diote plakatxo txiki batean, norbait gogoratu nahi dutelako, hortik ibiltzen ziren paseatzen edo. Eta gero hori eraman da mendira ere bai, eta mendian ere aurkitu ezakezu banku bat, eta In Love in Memory
markarez eta bere datuan. Oso polita iruditzen zait, eta nik ere, esan nuen, nik ere nire in loving memory jarri.